Kaixo egunon, ni Baian Elidrizi Labrabiz naiz, Errenterian jaio nintzen eta nire etxeko hizkuntza arabiera izan zen. Nire ama hizkuntza arabiera da. Nire gurasoak ez zekiten euskaraz hitz egiten, baina hala ere ahalegin handiak egin zituzten gu euskaraz hitz egiten ikasteko. Beti motibatzen gintuzten euskaraz hitz egitera, ikasketak ere euskaraz burutzera. Euskaraz egin ditut nire ikasketa guztiak. Euskara gauza positibo asko eman dizkit, azkenean hizkuntzak aberasten gaituzte. Baita ere ateak ireki dizkit lan munduan adibidez. Lagundu dit euskaraz hitz egiten jakitea etxeko lanekin laguntzeko, haien abestiak ere ulertzeko eta haiekin ere abesteko. Eta ikastolarekin harremana ere harremantzeko. Eta euskaraz hitz egiten jakitea asko lagundu dit Euskal Herriko kulturan integratuta sentiarazteko.